Inauteriak, nor da nor? Mundakako lamiak. Inauteriak aipatzean, nagusiki landa eremuko herriak irudikatu ohi ditugu. Badira Bizkaian ibilbide luzea duten aratusteak, Lekeition esaterako, zein berrikiago Abian emandakoak ere, Bakioko Anarru eguna kasu. Mundakan frankismoko urtetan mantendu ziren aratusteak, zuriz bestitutako atorrak, estudiantina moduan antolaturiko gizon gazteak, musika instrumentuak eskutan, propio aratusteetarako konposatutako kantu eta koplak kantatuz. Mundakako portua alaitzen dute domeka goizez. Franco hil ondoren ospakizuna berreskuratu, indartu, baina bereziki gaurkotu egin zen. Horren adibidea da bereziki, 1977an emakume gazte talde baten eskutik inauterietan parte hartzeko gogoz lamien pertsonaiaren sorrera. Emakumezkoek gorpuzten dute lamia, aurpegi zurian begiondoak beltz, beltzez jantziak, abarkak oinetan eta artilezko ileorde hori luzez apainduta. Iji-ujuka, musika joz, herriko kaletan zehar dantzan eta kantuan dabiltzanak arratsalde partean, goizeko atorrekin kontrastean. Euskal mitologiako pertsonaiaren presentzia aratustean, errekatan ez ezik itsas bazterretan ere lamien inguruko kondairak badirela gogorarazten digu. Mundakan bertan bada lamiaren izeneko baseliza izen bereko auzoan. Hemen, beste hainbat herritan bezala, kontrajarritako dikotomia logikaren baitan ardazten da inauteria. Ordena eta anabasa egunaren antolaketan zein koloreen kontrastean gorpuzten da, baina irizpide nagusia generoaren arabera berezitako pertsonaietan haragitzean datza. Lamien pertsonaiak inauteri ospakizunetan emakumeen lekuaz galdekatzen gaitu. Beronen inguruan hartutako erabakiak mahai gaineratuz lehenik, baina baita gaur egungo eztabaidek izan dituzten erantzunak aintzat hartuz ere. Emakumeen parte hartzea inauterietan hainbatetan isildu edo gutxietsi egin izan da, jada gertatzen den testuinguruetan. Zenbait rol edo mozorrotan parte hartzea ukatu ere egin izan da, bereziki azken hamarkadatan ustezko tradizio baten izenean. Egun, jantzien inguruan hausnarketa interesgarriak daude euskal dantzaren eremuan eta inauteri testuinguruan. Usu, mozorro edo jantzi berberen bidez bermatu da emakumeen parte hartzea gizonezkoen ondoan, bai eta genero iruditeriari loturiko jantzien bidez maiz, gonak galtzen aurka, edo mundakan bezala berezko pertsonaiak sortuz. Testua Aitzpea Leizaola. Ilustrazioak Amaia Cajer. Mediabask eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak lagundutako proiektua.